Kaixo kuadrilla. Txerritarrok, jepa! Hei, zer berri? Ba, zaharrak berri. Haien, auzo portala. Izena duena bada, gu bagara. Bai, ta entzuleak badira. Ze aditzaile honari hitz gutxi. Edo guk asko. Eta adiskide honekin orduak labur. Beraz, aprobetsa dezagun, ze aldi joana ez da sekula itxultzen. Bai. Baina, amen. Zuor eta ni hemen. Bueno, aurrera, ze gogoa den tokian, aldaparik ez da auzokideok? Edo, beitu hau polita, non gogoa anzangoa, Ta gaurko esaera zar berria, mingainean egala sortuko da auzo portala. Yeah! Bueno, eta gaur kontu pila bat izango ditugu, eta horien artean zer? Unai, zerekin zatoz gaur? Gaur gauza berri bat dakarkizuet. Musikaren ingurukoa, beti bezala, baina kasu honetan lasaia, publiko guztiarentzat, eta kontuz, interes handikoa. Dakigunez, abesti herrikoiak, eta batez ere pop musikaren sorreratik ona, eta erraza dela nahi gabe, elkarrekiko antzekotasuna dauzkaten abestiak sortzea. Osea, plagiatzea. Eske dana asmatuta dago, egia esan da, eta hori ez da plagio bat, azkenean sol, fa, mi egiten badugu, asko egin dute ere. Kontua da, nola kombinatzen duzun, edo zer sartzen duzun, edo nola sartzen, edo ze abiadurarekin egiten duzun, ezta? Kombinazio guztiak, sol, re, do, mi... Relamido. Relamido, hori da, bai, ze polita hori, hori krunerrek asko egiten dute. Beitu, bigarren kapitulera joan eta ulertuko duzue, aizue. Baina, ze gertatzen da abestiak ia igualak direnean eta horretaz jabetzen ez garenean? Txon. Bueno, egia esan da eserrez. Baina galdera misteritsu bat egin nahi nuen eta jazta. Bi abesti euskaldun ekartzen dizkizuet. Bat jarraian harrapatuko duzue. Beitu, aurreko gabonetan Olentzeroren abestia umeari abesten geundela. Gogorazazue, lehenengo kapituloan Peru kokodrilua etengabe jartzen geniola aipatu nuenean. Gabonak heldu arte, ez da? Hori da, bai. Orduan, ole Olentzero izan. Baina, sukarra heldu arte. Eta orduan, oraingo honetan Olentzero izan da nagusi. Bueno, oraingo honetan, pasaden gabonetan, bale? Kontua da, Olentzero abesten 1 de enerorekin harremandatuta dagoela konturatu nintzela. Igual, metrika berbera dauka, konpas berberak ditu, egituraren aldetik berbera da, baina tonu ezberdina dauka, ezta? Olentzero joan zaigu, danok ezagutzen dugu, ezta? A San Fermin venimos, silaba berberak dauzka, baina tonu eta melodia ezberdin bat. Baina gero, honako hau dator. Olentzero buru handia, entendimenduz jantzia, 1 de enero, 2 de febrero, 3 de marzo, 4 de abril. Ostras! Eta zein izan zen lehenengo? Baitu, Olentzerorena Le Farandeu de José... frantsesez dago. Hau da, Occitaniako abesti bat. Handik hartuta dago. Ez abesti bat, melodia baizik. Occitaniako melodia batetik hartuta dago Olentzeroren tonadilla. Hasi nolako kutsu kulturala daukasun. Kringetik ona, aurreko kringetik ona. Eta hau da, 17. mendeko melodia, soinu melodiko. Hori, melodia bat azken finan zer da, notaz beteriko soinu sorta, ezta? Guk erraz txistukatu edo tarareatu aldugun soinu sorta bat. Eta 1 de enero, Ignacio Balestenak sortu zuen 1920-hogeita-hamarrean, bale? Horrela ditzen da bestia, 1 de enero? 1 de enero, ditzen da. Ez da ni ere, baina begiratu dute duela, ez dakit, 10 minutu eta horrela zetorren. Izenburua bilatzeko kostatzen. Nafar melodia batean oinarrituta dago honako hau. Zein izan zen lehenengo?
guk esan genezake 17. mendekoa, baina karo, Olentzeroren abestia bilatu egon naz, nork egin zuen, nork sortu zuen, eta ez dute zerrez aurkitu. Ez dakit, handik bilatzen baduzue, email bat bidatu. Baliteke Olentzero nafartarra izatea, eta hortik bi abesti hauen lotura, ez da? Bai, ostras, baina inoiz erreparatu duzue honetan? Sekula. Bai. Sekulan ez. Olentzero, buru handia, 1 de enero, 2 de febrero. Ni, inoiz, San Ferminetara joaten manaz, Olentzerorena abestuko dut, hor, plazardian. Olentzero, buru handia, itxaronko dut, beste Korrida hasi aurreti, venga, bum. Eta, kontuz, hau izan da sarrera, oso kultoa, oso tal, baina dakardan, urrengo abestia, Benito, gure Benitorena da. Zein da gure Benito? Benito el de txurri. El de txurri. Bai. Mussolini ez da, eta baldin eta bada, hau ez da zuen podcasta, Bueno, Benito... Kamelas. Hori da. Kamelas. Hori onartzen dugu. Bueno, gure Benito alertxundi, hori da, egindako abestia da. Eta hau da, primaderako liliak abestia. Betianik asko gustatu zaidan abestia dago, asko maite dudan abestia da. Eta oraingo honetan, ez egitura, lehenengo partean, baina bai estribiloan, eta egitura, eta harmonia, eta dena, lotuta dago Bob Dylanen Blowing in the Wind abestiarekin. Entzun dezagun lehenengoa. York, Shiver! Primaverako liliak goizik ziren loratuak urte hartan gertatu zen asko erramu baino lehen Hemen dator antzekotasuna. Baitu zer ez kontarazi maiten nintuzuna inguti ez kontarazi gaituzte etzin dudalari. Vale, abesti polita, gaia mediebala, dudarik gabe kontaraztea, eta hori, baina orain jar dezagun Dylanen Blowing in the Wind. York, bring the noise. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Kontuz hemen. Isn't how Ez, oraindik ez. times must the cannonballs fly Hemen dator. or they're forever Hemen banned? dator, Bob. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Vale. Somatu duzue antzekotasuna? Bai? Noski. Estribiloan, ez da? Bai. Naz ditzagun biak orain. York, skibiribit. Gaituzte ez kontarazi The answer is blowing in the wind. ez kontarazi Gaituzte. The answer is blowing in the wind. Bueno, gutxi gora bera. Harrigarria. Bat bizkorrago doa, baina gutxi gora bera hor dago. Gustatu zait gehiago hau? Benetazkoa, bai. Aho bete hortz geratu naiz beizte behin ere. Zure eta lur. Bai, ez da? Arrituta. Era batean, beitu, eta zein izan zen lehenengoa, ez da? Hori da, oioa edo arrautza. Beitu. Benito, rena, izan zen lehenengoa eta Bob Dylan kopiatu zion. Gora, Benito, bera neguri. Ez, gezurra da. Ez. Baina gure abertzaletasuna igo da. Baina kontemporeñoak izango dira, ez? Bai. Baina bata da, primaderako liliak uste dut 84koa da, eta Bob Dylanena 60koa markadakoa. Bai. Oso politak biak, Nik, beitu gaur entzuten, Ibiza Mix hori egiten, ohartu naz,
primaderako liliak, ez primaderako liliaken abestia, gehiago maite dudala Blowing in the Wind, baina hau da nire barruko... Suposatzen dut ere, gauza, Benito, Mikel Laboa, Estitxu eta hauek guztiak, Badok Amairu taldea osatu zutenean. Hostia, Estitxu, Hortik ere jasoko zutela. Osa, guija bat egiten dugu eta Eta kolaborazioaren bat egin dezatela, ez? Niago nizpentsatzen. Tira lagunak, auzo portaleko ediziotik hitz egiten zaituztegu. Kultua jartzen bagara, hau ezin dugu aintzat hartu. Alde batetik, Badok Amairu Oskorriren diska bata. Justu Ez Dok Amairu kolektiboari keinu bat egiteko. Ez Dok Amairu artisten kolektiboan ez zen inoiz Estitxu egon. Estitxu abeslariak El Consorcio eta Mocedadesen abestu zuen, eta ez du zer ikusirik Ez Dok Amairu kolektibo artistikoan. Agian gure Fontxok Lourdes Iriondo aipatu nahi zuen, nork daki. Bestalde, Ez Dok Amairuko abeslarien artean Benito Lertxundi da bizi irauten duen bakarra. Besteak denak Palmer. Baina, barkatu ez zaituztegu saio politau, izorratu nahi, jarri dezagun iruzro hauen dibagazioekin. Zertara joango te dira orain? Benito, hori dela gutxi dio besteari. Bai. Bueno, nik uste dut ondo abesten duela oraindik bere dutxan, baina ez duela hori erregistratzen, ezta? Baina, tipoa, bai, brutala, esan beharra daukagu, Ez hartu Benitorekin. Esan behar, ez dudarik gabe, esan beharra daukat, kultua jarri garenez, hau ez da Benitoren letra, moldaketa baizik, berak egin zuen moldaketa bat. Hor dago antzekotasuna. Vale. Eta orain, honen inguruan, anekdota bat. Ados? Zeinetan edo, zenbat alditan zuek hartu duzue abesti bat, eta pentsatu duzue abesti baten lerroa, zatia, horrela zala, eta gero, 10 urte eta gero konturatu zarete, guztiz ezberdina zala. Hau da, zure ganatu edo bere ganatu duzuela abesti hori, zure roiora, zuk pentsatzen zenuten horretara, eta azkenean ezberdina zela. Gu, familian oso kantaria garenez, lehen eukeri komentatzen nion bezala, oso kantaria gara, eta gabonetan, elkartzen garenean, abestiak, gitarraekin interpretatzen ditugu, eta bar. Abesti horien artean, txoriak txori interpretatu egin dugu beti. Gabon zahar batzuetan, Mama Carmenek, onelako hau zioen txoriak txori Laboaren abestian. Gauza bat egingo dugu, ados? Zuek botako didazue lerroa, egoak ebaki manizkio, eta nik nire amamak esaten zuena esango dut. Ados? Vale. Prest zaudete? Bai. Venga, 1, 2 eta 3. Egoak ebaki banizkion. Eta Mama Carmenek, Nerea izan Jose. Nerea izan Jose. Eta nire osabak, zer esan duzu? Ama, ¿qué has dicho? Ez, ni pentsatu. Claro, garai horretan, 82 urte zituen inguru, eta beti Nerea izan Jose esan du, nire Mama Carmenek. Normal, hombre. Eta zuek... Eta gian esentzu gehiago izan zezaken berarentzako, ez da? Claro, dudarik gabe. Claro, igual, berak buruan zeukan apurtu genion erabat. Eta bide batez gainera santu batzuk aipatu. Aipatu? Oie, eske garaikoa. Nerea, santua ezakin norden. San Jose bai, baina Nerea izan Jose, begira ze bikote polita, behintzat. Osa, Nerea izan deteke, ez santua, santu batekin duana, ez da? Ez dakit. Polita, ez da? Kanonizatu egin zuen Bai. bere hausokidea. Jo que sé, liatu ziren, jo que sé, hor, elesalden, vale? Kontua, zuek balduzue onerako anekdotarik? Pues nik beti gogoratzen dut Sorotan Beleko abesti batean, zure amak badaki, txuletatik. Ostia, gorgorito bat sartu zaizu hortik, nola sartu duzu hori? Ez dut gargajo bat. Prestatuta neukan, aspalditik hori... Mazeratzen. Itxaroten hor, berotzen zegoen, Pues hori, beti pentsatu dut, txuleta esaten zutela, ez dakit norbaitek baldin badaki zer esaten baduen, ere, idatz, iezaguzu, Nik baukata anekdota bat, ez da nirea. Beste pertsona batena da. Lapoiaren abesti baten. Lapoiaren abesti baten. Ezagun gertuko batek, ez dut abizenik esango. Esaten zuen, ¿quieres identificarnos? Tienes un nombre de más. Ze polita. Eta gustokoago dut bere bertsioa autentikoa baino. Horrengo ditu batek ertzainanen etxon zioen,
Hecho, que te he dicho que no. Osea, oso guapo da, kontuz, Bai, horrei etorri zait burura. Ezetza da. Hori da. Eta zuek entzuleok balduzu anekdotarik. Bueno, ala bada, idatzi ondorengo elbidera. auzoportala.podcast@gmail.com Podcast karekin, Bertan, zuen anekdotak jar diezazkiguzue. Iezazkiguzue. Kontuz, ahalera potentziala orain aldia. Hau, bilatu behar izan dut. Tipo hori esan zidan. Tipo horrek esan zidan. Venga, azaitez berriro. Berbalagun zorrotzak. Orduan, momentu batetan... Momentu batean. Berbalagun zorrotzak. Beno, baina utzi historia kontatzen, ez da? Historioa kontatzen. Berbalagun zorrotzak. Zer nahi duzu? Beste garagardo bat edo... Bai, baina ondo esan. Beste garagardo bat nahi duzu. Berbalagun zorrotzak. Faltan botako duzu barnatagia. Ez, txarto, barnetegia faltan botako duzu, Aditza maieran eta euskalkirik gabe. Batua da. Berbalagun zorrotzak. Ea jende animatzen dan idazten ez da, anekdota kontatzen eta... Bai, seguramente eukiko dute baten bat, ez? Norbait txekeatu du posta elektronikoa? Ez du txekeatu horrein dira. Kilo bat posta ditu hor korreo. Bai, zer da hori? Iñaki Gabilondo. Txaronen, barkatu. Bai? Haupa, bai. Vale, primera, vale. Hau egin daiteke podcast batean? Vale. Hau ez da profesionala. Ze, baina, eski Eugenia. Barkatu. Eske Juan behar dut tailerrera kotxearen bila, sandiate ateratzeko, eta bueno, momentutxo baten, bai, joango naiz, bai. Beti egiten diguzu berbera, venga, bale? Eta ez dakit nola jarretuko gidoiarekin, baina, bueno. A ber, zer daukago hemendik? A ber... Kuka, noreta! Zelan zaudete, cariños, mis amores, lastanak pitxines. Hombre. Ai, hemen txenauzue berriro ere gaurkoan. Urduri nago zure presentzia, espero. Ai, hemen oie, eta euken ezer, zehazioan ez pentsatzen nirekiko arazotxoren bat daukala, Osantxa, taierreko dei bat jaso du eta joan beri izan dut. Segurazki vale. eskailetan edo Sominen inguruan itzegin digu, ez dakit Komando, norden, agian bere kamelloa izan da. Ez dakite jasan. Bueno, gaur, señora gomendioekin atorkizuen, noski nola, ez? Nire gomendiotxoekin. Aprobetxatuko dugu, ez da, hemen zaudela. Bai. Bai, bueno, gaurkoan, gaitxo bat dakartzuet. Izan ere, gizakiok badaukagu zerbait, ez da, denok komunean, eta horiek dira gure emozioak, ez da. Bai. Eta, parkatu, nire lerdea, asko hitz egiten dut. Kontuz, ez eskapatzea zer hor. Bueno, eta emozioien artean badago bat ere, bat dela, nola baiteko gure onetik ateratze hori, ez da? Zuek noizbait onetik atera altzarete? Gaur, esan nahi dut. Gaur irutan. Bai, duela 3 minutu podcast bat egiten. Oiene, gaixoak. Biktima oro. Pero esan behar nizuena. Seguramente gaur, zuen honetik, atera zarete momenturen bate. Ni egia esan, asko ateratzen naiz nire honetik, eta gaurkoan gomendio bat dakartzuet, honetik ateratze hori kudeatzeko. Ze gaur egun oso modan dago emozioak kudeatzea. Eta hori da, nire gomendio nagusi bat. Ez dira erreprimitu behar, honetik ateratzen gaituzten gauzak, bai? Segura eski esate dizuete momentu askotan. Ai, lasa, jutzi pasatzen zuen esku ez dagoena ezin daldatu, bla, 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 bla. Baina behintzat, mesedez, zuen aserrea bota. Bai. Bestela barruan geratzen da. Eta barruan geratzen baldin bada gero, badakizue. Kaltea. Kaltea esteentzako, eta badakizue. Gure bigarren garuna txarto Eta geratzen. hobeda botatzea goitik edo betik. Nahi duzuen tokitik ere, Vale, nahi baduzuen besapetik, hortzetatik, begietatik. Zer dinozu, ez erreprimitzeko, ez ebez? Ez erreprimitzeko. Pum, esan eta... Esan behar da. behetik Eta ni botatzen gauza duzu. batzuk esatera nator, tartetxo hau aprobetxatzeko. Bai? Zer kateratzen nau? Honetik, niri honetik. Bueno. Ikuka, zu ezagutuz. Gehien ateratzen nauen, honetik ateratzen nauen gauzetako bat, da? Komuneko tapa altxatuta topatzea. Iruditzen zait, benetan,
negligentzia bat osasun publikorako. Errespetu falta, ez? Errespetu falta eta garbitasun falta eta... Bueno, kanpoan gertatzen bada, bueno, urduri jartzen ez, baina nire etxean olakoak ikusten baditut, benetan, aserretuko nahi. Labana zorroztu. Uzkia itxi egin zait. Nahi badutzu komunera joan, eser zaitez, garbi daukat, aroma floral. Erreprimituko naiz. Bai? Ez, erreprimitzu ez. Eseri. Eta punta. Bai? Hobea da osasunerako, guztirako, garbitasunerako, zuen prostatarako. Zer dinozu, Kuka, hori esan behar dela, baina norbait zuretzea baldin badu eta ez baldin badu tapa jaisten, lepotik heldu eta... Norbait horri eta gizarte guztiari esan nahi diot, mesedez, tapa jaitsita eta eserita. Bai? Orduan, horrek aserretzen zaituena, orain publiko masibo oneri adierazita, lasaitzen zaitu? Entzuten gaituen 50 pertsona zabal, oiei? Hobeto geratzen zara? Hobeto geratzen basa. Osko zobeto. Bueno, gauza gehiago ditut esateko, itxaron. Terapia hutsa da. Beste gauza bat ere. Oso nire honetik ateratzen naute, etxetik ateratzen naizenean, topatzen ditudan, nola esan, trampak. Trampak? Minak. Min antipertsona? Txakurkakak edo ez txakurkakak pertsona kakak. Hementxe, bai, hemen Uribarriko kale pare bat daude, kakodromoak direnak, eta nik ez daukate zerkaken kontra, uste dut, bigarren kapituluan argi utzi dudala. Ez daukate zerkaken kontra, baina mesedez, uste dut badaudela 3 pertsona inguru. Uribarrin, beren txakurrekin eta beren kakekin, eta... Txakur pila bat egongo dira, jabe pila bat, baina 3 palauk zikindu egiten dute. Nik uste dut baiet. Txakurreta jabe. Zeren, bai. Hori, Bristol eskalako laugarren edo bosgarren bat. Imaginatzen dut txakurra itxoiten eta lagin hartu eta laborategian analizatu, hartatu. ADN. Bueno, horrek, nire honetik ateratzen hau, eta nik ezaka txakurrik, baina gaixoak txakurrak dituzten pertsonak. Bai. Zergatik? Zegero haientzako da, fama txarra. Hori oraindik eramaten da, Beste bat daukat. Amorru handia ematen didate, pertsona horiek esatutela. Ni ez naz machista, ez da feminista ere. Ez que horrek, jente gilipollazak, benetan, nire honetik ateratzen. Leloa. Bai, ni machismo ni feminismo, ez da? Bueno. Edo ni de izquierdas ni de derechas. Ni. Horiek beti eskuin muturrera bozkatzen dute. Da, de centro comercial, ez? Hori da. Ez que ezin dut empatizatu pertsona horiekin. Ni ez machista ama daukadalako, edo arreba daukadalako, ez da? Edo novia daukadalako. Hostia. Bueno, aurrera. Terrible. Eta, ere, oso urduri jartzen hau, Uribarritar bezala, auzonalista bezala, auzo korrampa mekanikoak, bai, arrapala mekaniko hoiek, justu nekatuta nagoenean, apurtuta egotea, matxuratuta egotea. Pum, geldirik. Horrez begiratzen dut zerura eta zabaltze ditut besoak eta esate dut... Unibertso madarikatua benetan, Bueno, edo lizitatutako enpresa lagun hori. Bai. En fin. Eta gaur behintzat bukatzeko azken kontutxo bateko oso urduri jartzen hau, eta da nire inguruko jendeak puntu beltzak izatea aurpegian, eta ez ustean niri kentzen. Hori, iruditzen zait, benetan bihotz gabekotasun handi bat. Zetze kostatzen zaizu, gainera ni zure kutisa garbitzeko prest, eta esker txarrekoak, Kuka dermatologoa. Hori terapia da ere, Barrukoa atera behar da. Eta ez baduzu zuk ateratzen, nik aterako dizut. Nik aterako dizut. Eta ez etorri niri diskurtso hoiekin da nire gorputza nirea da eta nik erabakitzen dut. Ez. Punto beltz madarikatua daukas. Beti kanpora, ez? Zebillo hori beti... Eta guztillo ematen du, kentzea. Hori da. Biratu doktorali, YouTubeen. Bueno, horixe, bai? Oiek dira nire, gaurko gomendioa, eta gauza askoz gehiago ateratzen hauten nire honetik, baina gaurko zemen utziko dut, bai? Orduan, gaurko gomendioa, hori da, eta beste mikrogomendio bat daukat, baina, laguntxo paregabe batek, emango dizue, bai? Aurrekoan berarekin egon nintzen, eta kriston gomendio ona eman zidan. Beraz,
Aiurtxorekin utziko zaituztet. Bai? 8 urteko senyora batekin. Agur, lastanak! Bueno, lagunak, eta hemen dago kuka berriro ere zuekin. Pertsona oso garrantzitsu batekin elkarrizketatxo bat egitera. Hemen ditugu Aiurren, hitz egiteko modu filosofikoak, ezta? Bueno, Aiur, lastana ze modu zaude? Ondo. Ondo, gustora? Bai, Bai, ondo joan da astea? bai, oso ondo. Oso ondo. Galdetu nahi dizut zuretzako Aiur lastana. Pitxikari jo. Ia, nolakoa da zuretzako egun bat? Egun normal hoietako bat? Ze egiten duzu zure egun batean? Konta iguzu. Pues ni lehengo batzuetan, ni lehengo esnatzen naiz bakarrik, gero jantzten naiz eren amak ematen dit erropa, usten dit oean eta jantzten naiz erropa, Normalean amak usten dizu? bai, Prestatuta? zeren erdilonago. Oso ondo garrantzitsua, agian bestela jarriko dituzu prakak buruan, eta beste praka batzuk behan, ezta? Bueno, pues egun batean 5 urterekin eraman nuen bi kantxontzillo. Kantzontzillo! Baina benetan, badazpala bat kakazten duzun, ez da, cariño? Ai, ene! Baina, bueno, ze jantzizuzun bat amak eta beste bat aitak. Ai, ene! Eskerrik asko, Aiur! Hori da, gaurko gure Aiurren gomendioa. Kaltzontzi horik ez eramatearen ordez, 2. Eskerrik asko, cariño. Beste egun batean jarraituko dugu izketan. Zure kotxeak gasolina baino txakolinarekin egiten du aurrera? Preziorik lehiakorrenak. Herri Torrontegik sinatuko luken bira harina baino lehiakorragoak. Txomin Tailerra, konfidantzazko mekanika. Utzi zure autoa gure eskuetan eta joan lasai Iturriondoko futbol areto partiduaz gozatzera. Ez ditugu fakturak puzten, gurpilak bakarrik. Etorri gurera, Zurbarango betiko tailerra. Zure autoak zaratak gehiago egiten du aste nagusian txosna baten itxierak baino? Ez dizugu galdetuko nola apurtu duzun. Badakigu. Txomin Tailerra. Unai, zertan zabiz ba? Korreoak errebisatzen hemen dauz 2001, 2002... Bueno, gutxi. Espaina dena spam. Bueno, oso ondo, Ez nuen hori espero, Ez dago korreo baten. Ez dago. Bueno, venga, haupa ekipo. Bueno, eta kukaren gomendioak beti onak, Osea, nola zabaltzen duen jende guztiaren perspektiba eta gure arima zerura proiektatzen du. Puntu beltzen asko gustatu zait. Nire zain beste, baina, bueno, hemen gustuetaz ez dago zer idatzita, ez da? Hemen bakoitzak bere kriterioa dauka. Epa, ekipo, zer? Hemen txenator joe. Taierratik hartu berri dut kotxea, eta ia esan oso pozik nago, Txomin Tailerrekin. Bai, fama dauka, ez? Bai. Ospeandiko tailerra da. Beitu, kriston beldurrarekin joan, eta ez diateman kriston sablazoa, Eta hori, ez da... Bai. Ara joan behar gara, bai. Hori da. Nik ara joan gonaz, ez nire kotxearekin. Nire gorputzarekin. Ega zer egite dira. Egua. Bueno, eta orain gaur egungo talden berri emalea den Andorekin guaz, Venga, ea orain honetan ze ekartzen digun. Aupa ekipo, kaixo, bueno, aste honetan talde ezagun bat aurkeztuko dizuegu. Kasu honetan, Iruñetik datoz eta Eskabidean taldea da. Eskabidean taldea, orain dela 2 asteburu Bilbon kontzertua eman zuten, eta Uribarrin gure auzoan egin zuten lo, eta bueno, beraiekin egon da gero, June, basu-jolearekin elkartu ginen, eta grabazio txiki bat eskatu genion berazken diska aurkeztu dezan, ez? Berazken diska abenduan atera zen eta herri kutuna du izena. Eta bueno, bere hitzekin utziko zaituztegu. Mutxu bat guztioi. Kaixo, lehenik eta behin mi esker herri kuturanen azalpen txiki bat emateko aukera emategatik. Herri kutuna gure azken lana izan da. Aurrekoetatik alderatuta esango nuke lortu dugula lan kontzeptual bat egitea edo landu dugun gaiaren eta kanten arteko
kohesio bat lortzea. Honetan, euskal diaspora hartu guabia puntu bezala. Nola euskal herritarrek urteetan eta urteetan zehar problematika ezberdinengatik bere herrietatik kanpo egin behar izan dute eta haien zen ide, kultura, hizkuntza eta bar noski atzean utzita. Eta gainera beste kultura batean egokitu behar izana, ez? Eta, azkenik aukeratu gut kanta bat, nik uste aholtza gainean ere goxoen jotzen duguna dela, edo, nik gutxienez ala sentitzen dut. Diskak hartzen duen gaia edo oso ondo azaltzen duela. Letra aldetik, musika aldetik, despeia izango litzateke kanta hau. Zaila da, baina hau aukeratuko dut. Eta hau litzateke eskerrik asko eta segi aurrera. Agur! Herriko txuna ene maitea partitu beharra daukat malko artean musu bana zenidei hau da despedida malko artean musu bana zenidei hau da despedida. Ia Fontxo, zer ekarri diguzu gaur? Bueno, jakingo duzuenez, Artxanda Magalean, Zurbaranetik, Asunción auzoko goiko partera arte, bide zahar bat dago. Bai, ez da? Bai? Lezamako trenbide zaharra. Bai. Behitu. Kale horrek, Begoña eta Lezama herria, lotzen zituen trenbide zaharrari zordio izena. Behitu. Lezamako trenbide zaharra, pues Lezamaraino llegatuko da, ez da? Claro. Begoña. Edo Lezamatik hasi. Bai, norabide bikoa. Claro. 1800 eta 86an, imaginatu ja, 150 urte, Begoñako aurrelesa, Derio, Lasamudio eta Lezama, txorierriko herri hoiek guztiak lotzen zituen, tranbide bat diseinatu eta sortu zuten, bale? Txorierriko baserritarrek produktuak ekarri alizateko Bilbora, saltzeko eta merkantziak ere ekarri alizateko, batez ere garai horretan mehatzak zeuden eta abar, ez? Bueno, pues, 1889an Begoña ere eta Bilbo arteko zatia inauguratu egin zen, baina oinarte dena ondo dago, ez? Ingenieriek ala pentsatu zuten, bi baiarak elkartzeko eta Artxandako mendiak dituen aldapak ekiditzeko, lokomotora baten gainean pertsonak zein merkantziak garraiatzeko zirrikiturik gabeko plana. Zirrikitua zegoen, ez da? Zer atera daiteke gaizki. Bai, hori da. Pues bueno, zeulatu zuten tunela. Hori ez da gauza makala. Ez, tunel horrek 456 metrotako luzera dauka, bale? Eta justo hor, Artxanda eta Pikota mende artean, zeharkatzen du gaur egun, urez beteta dago, eta auzoko menditaldea gailurrak, inoiz egin ditu besteak beste, piraguaz pasatzeko alde batetik bestera. Famatua da tunel hori urez beteta dagoelako, ez? Pues, esango dizuet, zoritxarrez, trenbide osoa irauguratu eta egun gutxira. Zer gertatu zen? Istripu larri batek gertaeraren posa ilundu zuen. Eta ze istripu izan zen hori. Zer demontra gertatu zen? Pues behitu, arrobitik 18 tona sekartzan lokomotora batek, 34 pertsona zijoazen barruan, nekazariak gehienak Bilbora sekartzaten produktuak saltzeko, kurba batean, Zurbaran inguruan, talka egin zuen, eta jauzi egin zen. Izu gehiagi zeraman. Hori zori gaitza. Bai, karo, zuten hori. Eta istripu horren ordean, bertan bera geratu zen, bide hori. Gutxi iraun zuen. Tramo hori. Urte eskaxak.
Ostras. Bai, eta orduan erabaki zuten aldapa gehiegi zegoela, eta beste orain Laola eta Ciudad Jardinen orain lurperatuta dagoen zonalde horretetik pasatzea trenbidea. Vale? Eta orain Lesamako trenbide zaharraren kalea horren omenez geratu eginda. Bueno, baina horretan honela ez da amaitzen historioa. Gaur egun, Bizkaiko Diputazioak nahi du hor bidegorri bat egin. Obrak hasi dira, eta laizter, aparkaleko guztiak kendu, eta bidegorri bat geratuko da Bilbotik Deriora. Aparkalekuak kendu. Bai, Uribarrin soberan dauden kotxe aparkaleku horiek guztiak kenduko dituzte. Lagunak. Zergatik itzera etorri berri honak ematera, Fontxo. Eta gozatu ahal izango zuen paseatzeko, familiarekin eta bizikletekin, txori herrira joateko beste bide mota bat. Ez dute hotel berri bat egin. Jendeak hotelak egin. Emo jozu denbora. Bai, eta ez diete emango behintzat hori. Pues onarte nire bitxikeriak. Bitxikeria, erra, eskerrik asko, Joe, Fontxo. tranbidea, me cago la ostra. Transilvania. Umeen galdera komplikatuei erantzuteko tekniken ikastaroa. Holanda eta punto. Nik diodalako. Edo bezalako erantzunak emateaz nekatu alzara? Mokiak gastatzen dira. Zergatik joan behar dut eskolara? Erretzea txarra bada zergatik erretzen duzu aitatxo. Ta bakarrik makarroia jaten badituta jazta? Eta zer da? Independentzia eta sozialismoa? Eman izena umeen galdera komplikatuei erantzuteko tekniken ikastaroan. Montessori sigiluarekin. Orduan, banua, fijo! Ai, Eukene, zelan? Bueno, ondo, bikain. Da jada ze gutxi geratzen zaigu, ezta? Bukatzeko? Bai, ni guzura nau, zer falta zen? Bueno, gure elkarrizketatzaile txit goren hori, auzotik gora eta bera ibili da, eta ea, ze komertziante edo ze lagunekin ibiliko den izketan. Ea zer ekartzen digun, honek. Eta gaur Kastañosera etorri gara, Iker Zarraga fisioterapia osteopatia zentrora, Uriortu kalean 8. zenbakian, bere bulegora sartu gaitu, oso txukuna eta elegantea. Gaur Iker, zer zatoz, pakean edo nire gorputzeko atalen bat birkolokatu nahian? Pakean nator, baina behar izanen bat badekozu, aurrera, Zer zer ingotzut. Oso ondo, beti prestotasuna bezeroari arreta bikaina emoteko. Iker, eta zertarako bilakatu zinen fisioterapeuta edo nola okurritu zitzaizun fisioterapia lokal bat jartzea? Nire gaztaroan, egia esan, futbolean ibiltzen nintzen eta lesio baten ondorioz, fisioterapeuta baten gana joan nintzen. Berak eskinitako laguntasuna dela eta, nik uste zer piztu zala nire baitan eta amarita itari esan nion, fisioterapia ikasi nahi dut. Gutxi gora bera hori izan zen, neure hasiera, gero denboragaz konturatu izan naz, oso lanbide polita dela, ze jendeari laguntasuna eskaintzen deutsazu, batez be, osasunean murgilduta. Ona etorriko dira paziente asko, min fisiko bate izan beharrez, min emozionalen bat izango duela, Bai, gehien baten, min fisiko batekin dator pazientea. Pazientea gure konsulta sartzen danean, galdeketa bat egiten dutzagu, galdeketa horretan, purbet joaten gara ikertzen zagati datorren, eta, askotan, horren atzean beste zer dago, ezta? Gure entzule askok oraindik pentsatzen dute fisioterapia masaje soil bat dela. Zer da benetan fisioterapia? Jendeak normalean gu fisioterapeutak masajistak moduan ezagutzen gaitu, eta, beti pentsatu izan dago jendeak masajea soilik egiten dugula. Fisioterapia esparru desberdina dekoz, ni traumatologian aritzen naz, baina baita ere dago neurologia, geriatria, zoru pelbikoko fisioterapia, eta bar, esparru desberdina dauz. Neure kontsultan, masajea da lanabez bat, baina horrez gain, dekogu egiten diren teknika asko, mobilizazioa, lusaketak, manipulazioa, gero horratzak erabiltzen ditugu, beste zentro batzutan erabiltzen dabe elektroterapia, eta bar. Ez dago zehaztuta, teknika soil batean fisioterapia, hainbat adar egongo dira, Bai, hainbat adar eta hainbat teknika. Nire irakasle batek esaten zuen moduan, kajoitxo asko dekoguz, eta segun pazientea zer behar duen, kajoi bat edo beste bat irekitzen dugu teknika desberdinekin.
Bai, ni beti fisioterapiaren kontsulta irudikatu dut norbait rujitzen, ez? Bai. Ez, txokolate tableta bat izango bat izunez. Bai, ni apurtxo bat egiten dut hori, bai. Geratzen zara gustora, ez? Gorputzaren atalen bat kriskatzen diozunean, ez? Bai, ez dezuk ezurrik esango, bai. Baina baita ere, horren ondorioz, onura bat atorrelako. Bai, ez? Hasieran minartuko dute, baina gero placer pizka bat, ez? Bueno, ez pentsa. Ni beti uste dut, fisioterapeuta dekogula apurbet fama txarra minarekin lotuaz. Eta ni mamu hori saiatzen naz apur bat desegiten. Zein da pertsonek gorputza zaintzeko egiten duten akatsik ohikoena? Hainbeste daude, ez? Ezin dentzute izan holan bat, baina ez dakit, burua etortzen jat, bide adibide jarriko dutxu da, zorran adibide simplea. Zete baterako, lasterketa batean apuntatzen den norbait, eta aurretiaz, ez daikona prestaketa hon bat. Zuzenean doa korrika egitera, eta pertsona hau, eta ni barne, ni gertatu da. Agian ambulantzian, ez? Edo ni lagunekin, botatzen dugu futboltxo patxanga bat, eta ez dugu bali bat ikutu, ez dakit azken 10-15 urtetan. Zela nahi amaituko dugu, dena lesionatuta. Hori gertatzen da. Eta bezeroek zein da esaten dizuten gezurriko ohikoena? Beitzu, ni beti esaten diet tratamenduak neure kontsultan hasten direzala eta gero euren etxeetan jarraipen bat euki behar da bela. Normalean nik ariketak bidaltzen diet etxan egiteko eta normalean gezurrik handiena izaten da ariketa horiek egingo dutela esatea. Ni pa Dios, ez? Salgu espenat da. Bai, orokorrean ez dute bidaltzen diosuna egiten, eh? Zen bat gara gardatu dituzu? Bi, eta hemen ikusten dituzu plazan ordu txikiak arte, madre mia. Zerk bereizten du fisioterapeuta hon bat, bikain baten? Esango nuke fisioterapeuta bikain bat dela bere pazienteekiko empatia kutsu bat duen fisioterapeuta eta azken finean zintzotasunez jokatzen duen fisioterapeuta be. Gorputza bere arima ere zaintzea, ez da? Bai. Eta zein da ikusi duzun arazorik bitziena, Iker? Hemen Intermutualde Euskadi lan egiten ebanean, lan istripuekin ibiltzen ginean, oso istripu larriak egoten ziren, eta behin gogoratzen dut, tipo batek bere eskua, suntxitu ebala, ez daki zein makinatan sartunda, eta ez bakarrik geratzen zitzaiola, atxamar bat eskuan, indizea, bigarren atxamarra. Eta Kantabriako zirujano batek, Pinalek, bere oineko behatz lodia kendu eta eskuan jarri hotzan. Medikoa bereak kendu zion bezeroari jartzeko? Edo bezeroa? Bezeroarena, ez? Bai, eta, izugarria izan zen, ze paziente horrek, guk esaten dugun pinza egitea lortu eban, eta azken finean bere eskua funtzionala bilakatu zen. Osa, bi atxamar, ez? Bai, eta daukat beste kasu berezi bat, eta zan paziente bat, arroi baten lan egiten ebana, emakume bat zan, aurdun egoan, eta behin, tximista batek buruan joetzan, eta gero, tximista bere hankatik irten zan. Eta aurdun zegoen? Bai. Eta zetaz matu zelan deitu etxan bere semeari. Joder, baina izango da Thor, el dios del trueno edo horrelako zerbait, ez? Ekaitz. Bai. Eta goratzen dute emakume hori, bai. Osa, energiaz beteta egongo zan bere semea, ez? Zibazki, bai. Osa, una pila Duracell. Bai. Edo gehiago. Mugako fisioterapeutak izeneko reality bat balego, zein estenak irabaziko luke saria? Jendez gainezka dekogunean. Agenda asistente bat, ez superagenda. Ez, baina, askotan, igual, topera badekogu, eta telefonoa bain eta berriro joka da bilenean, zure bezeroi, arretarik monez izatea, zaitu gustatzen eta purbet. Bai. Iker, eta zer mezu bidaltzen diozu munduari? Jendeari esango nioke, motelago bizitzea, astirago bizitzea, barre gehiago egitea, eta horrek azken finean, zoriontsuagoak bilakatuko gintuzke. Baina egian bezeroak alduko zenituzke fisioterapian, jendea hain zoriontsu izatea, ez? Ez pentsa. Hainbeste kirol egiten dugunez gaur egun beti bezeroak egon badira. Eta adin batetik aurrera, fisioterapian amaituko dugu seguro, ez? Noiz ala noiz. Oso ondo. Bale, elkarrizketa hau amaitzeko bitxiste txar prestatu ditut, bale? Bale, Iker, badakizu zein da giharrik aberatzena? Atzeko tibiala, berna ezurrekoa. Inbertsore potentea delako. Hau txistea da oso teknikoa fisioterapeutzantzako, Eta bigarrena, zezberdintasun dago fisioterapia eta terapia okupazionalaren artean.
Fisioterapiak oinez ibiltzen lagundu aldizu. Baina, terapia okupazionalak galtzak jantzita egin dezakezula ziurtatuko du. Oso ona. Bueno, pues Iker Zárraga, eskerrik asko, hemen gaude bere kontsultan, gogoratu Castaños Uriortu kalean 8. zenbakian. Eskerrik asko, Iker. Zuei, placer bat. Atera zeit, bizkarraz daukat ondo, orain elkarrik zetan txunda, agian handik gerturatuko naiz. Niri ere egia esan pizkat kargatzei. Kalitatezko zerruitzua emoten du, Bai, de hecho, soldatapeko lana existituko ez balitz, ez luke lan askorik izango. Ni oporretan naiz kontrakturatzen, baina bueno. Bueno, eta lagunak, zer, gure gaurko saioa... Ederto pasatu dugu, beste behin ere, gustora egon gara hemen, gidoiari kasu askorik ez diogu egin, egia esan, prestatutakoa 1000 zatitan lehertu eginda, eta hoi izan da emon genezakena momentu honetan. Bai, eta... Ezberdina esan zitekela, bai, baina atera zaiguna izan da, eta eskerrak ematea baitere Mauka Euskaldunon topalekura. Nola ez ba? Mauka Euskaraz barra. Mauka Euskaraz barra. Eta berriro ere, igual goraztea gure elbidea, auzoportala.podcastkarekin@gmail.com edo abildua, barkatu Euskaldun peto zorrotz horiek. Bai, hemendik Zurbaran, Matiko, Uribarri eta Castaños inguruan, Artzanda eta Pikotamendi magaletik, beste behin ere, bihotza zabalik zuentzako. Auzotik zuzenean Nere ata San Jose Bere inkatuak